punkroko gara, punkroko euskaldun eitzen gu, eta melodi alai eta sarkorrak eitzen guz. Jokalarita jarraitzaile guztiak bidean goaz, baten txara komunetik berago. Hasi ginen eta genuen demo bat olan geure konture grabeta, eta grabazin aldetik nahiko eskasa zen, baina, bueno, eta musikaldetik apurtxu, eta estratosfera eta nire ginen, ez? Eta disko nire esker nik usta tankak lurrera ekarri guzela, eta ikusi gula posible, gara gozo politxoa deitxe. Batez be ikesingu joten ez dut izango beto joten, baina gitxinez gauzek zelan gitxo gara joan bitien, Gauzak beste modu batera entzutezuz, tekniko baten aholku egaz, hori zuk entzuten ez duzen gauzek entzuten ez berak, eta horrek asko laguntzen du. esperientzia de puta madre. Ondela urte baino bastante beto joten gu, eta gentieri ez da hitz, gure musikera baten, sartuin jako, sarkorrin jako. Lehenengo diskoan apurretu bai, izan katxondeo gisa bizi izan. Oingoan katxondea guk bardinez egitzen gugitzen, baina letra die egitau Kritiko jauak. Kritiko jauak esan dugu. Bai. Bizitzarrak kritikeu eta onari barrein da... Hau da, ikusten gure leku hau da gure lokala eta da industria pabili bat, bertan gauz 12 talde entzaietan, eta hau da nahi da posible gaztion hilerrari esker. Esan bida bai udaletxien laguntzarik ez da lagoen bapez, nahiz eta aldarrikatu dugun asko. Eta bueno, hor ikusten da bakearen eta kulturaren irizen gozela ez da. Ira, komida herri, no? Kanpora joan eta jentik izati, ostra, zelako rollo guapo etxe zuen, da satisfazio onditxe da, Hemen juten gara kanpora joten da ez da inorra ezagune, eta ordean hor ikustezu jentik zelako harreri dekoen zugaz, ez dakit. Jako, ongoan bai, 5 euro, merke. Bende, berat. Muleti bajatu bai,